Hiru anaia bardo eta rokere euskaldunen historia kontatzeran atorkizu. Ameriketako estatu batuetako Abaigar herrian 1980etik euren errautsetako batzuk lurpean dituztenak, eta rokaren historian eta neure bihotzean oso leku berezia dutenak. Podcast diska musikal zoragarria, hiru anaien bizitzaren ipuina, egindako lagunen kontuak, historien kantuak, hiru anai kantautoreak, bakero eta rokeroak. Kaskoak jarri eta hemen gozatzeko. 5. kapitulua. Sumin, Samin eta Kaos. 70. hamarkada garaionak izango ziren, ezta? Oso denbora onak, bai, noski, denbora onak. Bai, primeran pasatzen genuen. Aiban Van Berdegen zuen bateri jolea izan omen zen. Aiban Van Berdegen, oso tipo jatorra. Arrantzan ibili zen eta arraunean ere, bai. Oso bateria ona zen. Aitza errusiarra eta ama holandarra zituen. Aiban askotan etortzen zen gurekin jotzera eta emanaldiak ematera. Eta ofizian ensaiatzen genuenean, gitarra eta bajoaren volumenak izugarri igo behar izaten genituen, ze beak bateriari ematen zizkion sekulako golpeak eta guk ez genituen gure instrumentuak entzuten. Eta grabaketak egiteko ere berarekin kontatzen genuen askotan, oso tipo jatorra zen, bai. Jesus Navy ere gogoratzen dut asko, Marinea zen hau ere, eta Ash diskokat, oso lagunona genuen gura ere. Eta Lash, Linder eta Florence, Delun, Demin eta Txiure etortzen ziren gurekin. Bai, oso divertigarriak izaten ziren jirak eta autobuseko denborak. 3 errege, harima galden jauregian. Jende asko ezagutzen duzu. Eta zuzenean jotzeak badu ere zerbait berezia. Baina honena jendea eta esperientziak, juergak, topiko guztiak gehienak bete genituen. Drogei buruz hitz egin nahi duzu, Drogei buruz hitz egin nahi dugun. Ez. Baina bai, hitz egin dezakegu drogei buruz. Bidaia metafisiko, psikodelikoak. Inesek droga munduetan ark murgildu gintuen. Hobe pentsatuta, agian geure drogetan murgilketa edariarekin hasi zen. Amonak baserrian ardotan ogia burzitzen zigun poster gisa noizean behin. Gero Inesen perretxiko erritual, zigarro, belar eta ke eta edateko te berezi horiekin. Ondo bidetik, zer ez dagoela soilik ondo edo gaizki esaten zigun, baina bai hobeago edo gaizkiago. Atxak indiarrak ere bere erre berezi eta pipa erritualak egiten zituen. Inesek asko hitz egiten zigun etikaz, ingurugiroaz, bakoitzaren bidaia pertsonalaz, gu guztion gida espiritual bat edo bazen nolabait, eta keziak eta berak gidatzen zituzten erritual bereziaiek ilargiaren arabera. Irudi eta bisioek bidean laguntzen zutela, aurrekoen energien interpretation ere bazirela, ondo irakurtzen jakinezkero. Eta begiak argi, burua goian, gogoa umil eta irekia, eta espiritua zabal behartzela eraman bizitzan. Ikasi eta gozatu behartzela alden guztia. Ondoren, azken deskantsua luzea eta gozoa izango zela. Gogoan ditut haren hitzak sarritan. Bide onak eta bide txarrak daudela, baina bide berriak beti agertzen direla. Eta haren esaldiak, ezin duzu itsasoa zeharkatu urari begira bazaude. Denbora guztian ekaitza itxoiten ari denak ez du eguzkia gozatzen. Iluntasunean ez duzu zergatik begirik itxi. Inork ez dizu eragozten gau ilun batean kriselua biztea. Oinazeak adorea suntsitzen du eta ikasitakoa ondatzen du, dena suntsitzen du. Ez dago mina eta oinazea baino etxai handiagorik. Atzokoa ametsa besterik ez da, biharkoa bisioa.
gaurkoa da bizitza. Jimi Hendrixen heriotza ezusteko itzela izan zen. 1970ko irailaren 18an hil zen Londresen 97 urte zituela. Somnifero eta alkohol nahasketa baten ondorioz hiltzen antza. Egon ginen hiletan, bai. Eta 2 astetara, urriak 4, Janis Joplin heroina gaindosi bategatik hiltzenean ikaragarrizko kolpea izan zen guretzat, bai. Hau ere Janis ere 27 urterekin hiltzen, gogoratzen dut. Negar asko egin genuela hiletan. Lagun eta ezagun asko hil ziren eta denak ditugu barruan gure itzalak. Gerra anaiak hausentzat adibidez, gerran bizitakoak, amets gaiztoak, denak ditugunak, denak ditugunak. Urrilunen azalean gauero doinu hau entzutean, narimak helduta dantzan hasten da. Bizitza guztiek bezala, gureek ere, gora berak eta arpegi asko bestenak eta norberarenak, eta inguruan dauzkan eraginak, eta opioa izan zen kaosentzat musa, eta geure ere denboratxo batez. Biznesa txinatarrek kudeatzen zuten eta kontaktu honak genituen. Eta bazen amaren magala ere nolabait. Rokak kulunkatu edo balantzatzen gintuela. Hori esan nahi du berez rokitzak. Kulunka. Bakoitzaren itzalen araberakoa dira gauetako ametsak eta ikusten diren itzalak. Dena bilatzen ditugu estimuluak, trascendentzia nolabait, kafe, tea, azukrea, zerbeza, ardoa, whiskia, belarra, hatxixa, koka, LSD-a, ayahuasca, iotea, amapola, opioa edo dena delakoa. Denek zerbait eragiten dute, guztiak dira estimuluak, irudi argitsuak, irudi grisak eta irudi beltzak, yin eta yang, iluna eta argia, itzal argitsu eta infernuak, dolu, damu, izu, beldur, lotxa, ikarak, arpegi ilun, itzal beltzak. Argi bateko txegin zidan gauea, etxaia gertu zegoela esaten zidan, geure patuen zoria zela kolokan. Ezin izan du lorik egin ordundikan. Zerbait arraroa, kanpaiotxa abitu dut bapatea. Itzalbeltza gure herriak sartu dira, metalotxa eta ordua, infernuaren atean, odolez guztietako gorduan, atakea, ez dakitzen baden bora basaden, ez dakitzen bat geratzen garen, ez dakin nola baina esean hasi dira dena.
Itzalbeltzakek garai hartan ginen guztia isladatzen du. Gerraren injustiziak sortzen zigun impotentzia eta sumina, kaosen espiral eta izaera ilun hori, drogek eragindako bidaia metafisiko eta psikodelikoak, gure literatura eta historioekiko zaletasuna eta kontatzeko gogoa eta musika. 70. hamarkadan sortu ziren rock opera edo hoien kutsua eta influentzia jasota, horrelako abesti narratibo luze bat sortu nahi genuen, zati instrumental luzeekin, nolabait gure historioa edo bizitza jasotzen edo isladatzen zuena. Zulo beltzenetik hasi eta itzal beltz hoiei pixkanaka aurre egitea lortu genuena. Betire ukitu epiko edo fantastikoa emanez. Egia esan oso terapeutikoa izaten zen, jotzen hasi eta 20 minutu luzez etengabe musikarekin experimentatzea. Girak nekagarriak ziren, estiludien arren nekagarriak ziren oso. Eta nik deskantxoa nuen eta rantxoak ematen zidan, neuri bintzat. Karrozeri ere zebilen ja niondo, eta bizkarra, lepoa, eskomotorra, belauna, hanka ere hautsi nuen. Nik ere matxeta eharra alper bizkarrean, erakutsi duzu. San Franciscoan, Chinatown, Menguzu txinoak, edo anaia txinoak, txineraz nahiko ondo moldatzen ginenez, ikasitakoak balio du batzuetan, mafia txinatarrarekin harremanetan eta italiar mafia laguntzen ere intermediario lanetan edo aritu ginen, oso arraroa izan zen dira. Gerrak aldetik, txinatarrak bestetik ezagutzen genituen eta hor erdian ikusirenan geure burua. Eta bai, matxete batekin eman zion. Gizon bat irutiro nola eman zizkioten ikusirenan gure burrean. Holakoak San Francisco, bai. Bai, bilatu ez genuen gatazka baten erdian topatu ginen San Francisco. Eta bortxakeria zinazkatu eta bai, horren ondoren erretiroa bilatu genuen pixka bat. Rantxotik gutxiago ateratzen hasi ginen, ura zen gure aterpea, eta lagunak bertara gonbidatzen genituen, musika jotzeko edo besterik gabe elkarrekin egoteko. Baina gu pixka bat munduaz isolatzen joan ginen. Kaosek ere orduak eta orduak egiten zituen ofizinan sartuta. Gitarra edo pianoa jotzen eta emanetiak egiteari etzen
Guretatik apartean, atxekabe nu artean, denbora maitzen den artean, belar eta lora tartean, sentimenduen lainartean, aldatzen doan aldartean, goxotasun bat da airean, gorrotoaren utxartean, esperantzak esku artean, goxotasun bat da airean, atxekabe nu artean. Led Zeppelinez eta eurekin egindako mundu biraz hitz egingo didazue, ezta? Led Zeppelinez, nola ez? Bueno, badakizu, taldea Robert Plant, abeslaria, Jimmy Page, gitarra, John Paul Jones, basua eta John Bonham, bateri jolea. Heston, Middlesex, Inglaterrakoak, bai? James Patrick Page, 44koa. Soinua astuna, ez, eta gitarra, eta rock, gogor, blues, folk, eta nolabait estadioko rockaren garapena izan zen, esango nuke. Jatorriz New Yardbirds izena zuten bai, eta Atlantic Recordsekin akordio itzela egin zuten, eta ez ziren gelditu ere egin. Bai, lagun onak ziren, instrumentuak eta saldu genizkien, eta jo ere bai eurekin, eta bai ezagutzen gintuzten, eta bagenuan konfiantza purtxo bat. Iaz, 32 urterekin hilda John Bonham. Egon ginen hiletan, heroinaren arazoa gainditu zuen duela gutxi, baina gehiagi daten zuen, antsietate eta depresio arazoekin zabilen antza, amalgarria, taldearen amaiera ere bai. Jon gabe zutela jarraituko erabaki zuten, eta pena da benetan. Baina inork baino hobe, uler dezakegu guk. Bai, lehen esan bezala, gitarra eta bajuak afinatu, garbitu, konpondu, hortan ibiltzen ginen. Nola baite gitarren zaindaria ginen, The Guitar Keepers deitzen ziguten. Eta aholkuak ere eskatzen zizkiguten, soinu grabe edo potenteago nola lortu, soloetako zein pastilla erabili, gitarra elektrikoaren mundua oso berria zen oraindik eta asko zegoen deskubritzeko eta experimentatzeko. Estudioko 8 disko egin zituzten 10 urtetan. Ikaragarria. Bai, Led Zeppelin, 2, 4, Houses of the Holy, Physical Graffiti, Presence, Into the Outdoor, nik hard rock hitza eurekin entzunuaren aldiz. Askatasun artistikoa, alakorik ez dakit toberik bizi izan dudan. 79an, 70an, 71an, 72an, 75an, 76an, Into the Outdoor 79an izan zen eta Kodal 82an. 79ko urtarrileko Led Zeppelin diskoa, debuta, Good Times, Bad Times, Dazed and Confused, eta Communication Breakdown himnoak dira. 79ko diskoaren promozioan 4 tour egin zituzten Britainia Handien eta 4 Ameriketan, ez ziren gelditu ere egiten. 79an Rumble On eta Wall of Love abestiak Led Zeppelin 2 diskoan, 79ko urrian. 70an egin zuten Led Zeppelin 3, Immigrant Song, eta laugarrena izenbururik gabea zena, baina Led Zeppelin 4 ez? Denek beti Led Zeppelin 4 esan dugu. Ez dakit historiako disko salduenetakoa ez ote den.
30 milioi kopia baino gehiago, eta Blood Dog, Rock and Roll, eta ez tegu hartu hemen. 73 eta 14ean Houses of Holy, The Ocean, Over the Hills and Far Away, The Rain Song. 75eko Physical Graffiti album bikoitza izan zen, Trampled Underfoot eta Kashmir adibidez ni erabat maitemendua naukana. 76an Presence, 79an Intro the Outdoor, eta bikaina, bai, bikaina. Honolulun ere egon omen zineten eurekin. Bai, Honolulun egon ginen. Aholkulari nahi zuten norbait lagunduko ziena, instrumentuekin eta bar, eta anaiarekin harremanetan jarri ziren, eta Honolulura, Hawaira, eta hasi genuen jira eta 3 edo 4 urte irango zituen World Tourra. Zera proposatu ziguten, aholkulari lanak eta batez ere zainketan eta gitarrak mantenuan eta ez ginen kontzertu eta jirako saio guztietara joaten, baina gehienetara bai. 1970ko irailaren 6a, Honolulu, Hawaii, Honoluluko International Centerrean bi show izan ziren, eta itzela eurekin egonien aste betez, nolabeteko proba gisa edo, eta dena primeran joan zen, eta aurrera. Ura baino lehenago bazabiltzan ja martxoan eta apirilean, eta gero abuztuan eta irailean, eta Estatu Batuetatik jiran. New Yorken bi showetarako laguntza eskatu ziguten, eta nola esango genien ezetz. Pozik, han egin ziguten Hawaira joateko gonbitea. 70ko irailean, New Yorken Madison Square Garden bi show izan ziren, bai bikainak, ikaragarriak, eta 71an Dublinen egon ginen, Belfasten eta Inglaterran, Londonen ere bi kontzertu izan ziren, Danimarkan ere, Kopenhagen, KB Allen, eta maiatzaren 4an Odensen egon ginen, Foro del Fins zen? Ez dut oso gogoan. Bai, Fins forumean, eta maiatzaren 10ean Inglaterran egon ginen, Liverpoolen, unibertsitatean. Milanen ere egon ginen, Bigorelli belodromoan, eta Suizan ere bai, abuztuan, Montreux kasinoan, haze berua. Eta 71an abuztuan direlian, dozena kontzertu Estatu Batuetan, eta Kanadan, Vancouveren eta Toronton, ondoren Japonen egon ginen, Tokion, eta Hiroshiman, eta Osakan, uste dut 5 kontzertu izan zirela, Eskozian ere, Dundeen, Holandan, Amsterdamen, eta Belgikan, Bruselasen, 72an, eta ondoren beste dozena kontzertu egin genituen Estatu Batuetan, eta Kanadan, eta 73an 30 bat kontzertu izango ziren Estatu Batuetan eta Kanadan. Asko, kontzertu askotxo. Askotxo gilegitxo agian. Bikainak denborak eta jirak eta tokiak ezagutzea eta eurek ezagutzea ere. Baina oso nekatuta nengoen. Ni asperduta ere apurtxo bat eta rantxoan denbora gehiago pasan nahi nuen. Eurak baina gehiago esango nuke eta deskantxoa behar nuen. Zartzen ere. Ari nintzen. Bai, eta ez ziren kontzertuak eta bidaia bakarrik. Denbora librean ez ginen atxeden hartzera joaten. Horrez egoen alkola, drogak, parrandak, borrokak, irak inguratzen zuen guzti hura ez. Kaosek hobeto zeraman erritmori, hori zirudien, baina hemen anai eta biok faktura pasatzen guzti horrek.
baso baten duratzen zijoan almenunatari Irotzaren itzala gauean eraso zuten Lunaren babesean Guartu bidenerako berandu egizan Etxeak errezituzten Zonan repa aurraki Aguartan gertatu zenan iran izango dute lirako arratsaldeko eguzkiaren erru ornamen utxalkitzerakoa gure herria zegoen lekua etxeen arrastro belztua erraldoien modua euren sufrimenduaren
tokatzen zitzaizuen? Zer zegoen modan? Zertzegoen modan? Esandako Jimmy Page eta Led Zeppelin topera zuen denbora haietan. Ingelesak Queen ere bikainak ziren, Brian Harold May, oire Londresekoa. Eta Steve Vai, Black Sabbath, Deep Purple, Rod Stewart, Elton John eta Crocodile Rock, nola ez. Gero Carlos Humberto Santana jauna, Carlos Humberto Santana Barragan jauna, mexikarra, Holanda Navarrokoa, Jaliscokoa, eta Van Halen, Pasadenakoak, Kaliforniakoak, hemen ingurukoak, David Lee Roth eta Eddie Van Halen, bere naia Alex. White Snake ere 1978an sortua, David Coverdaleek Deep Purple utzi zuenean. Judas Priest ere bikainak nola ez, eta AC/DC, oso album ederra In the Heat of the Night, Pat Benatarrena, Joan Jett ere bikaina, Bad Reputation, eta Patti Smith, Patricia Lee, nola ez, poeta, pintorea ere bada, eta influentzia New York Cityko punk rock mugimenduan, bere debuteko alguna Horses, itzela. Aerosmith, Kiss, Motorhead, Ramones, eta aipatu agian Iron Maiden. Debut alguna itzela, eta orain Killers atera dute, eta Stephen Harris hau osonak datoz. Musikan kontatutako artista guzti horiek izan ditugu erreferentzi eta influentzi, baina beste eragin handi bat literaturan izan dugu. Mitologia, literatura historikoa eta batez ere fantasia epikoa. Txikitan karabanan Homero irakurtzen genuen, Iliada eta Odisea, Dante ere, Dumasen Monte Cristo, Walter Scotten Ivanhoe, klasikoak. Geroago pixka bat gehiago fantasiara jo genuen, C.S. Lewisen Narnia, Ursula K. Le Guinen Terramar, Michael Moorcocken Elric, guzti horiek txoratzen gintuzten. Eta batez ere Tolkien. Liluratzen gintuena zen, zuela historio zehatz bat kontatzen edo pertsonaia batzuen gertaerak, baizik mundu oso bat edo hobesan da unibertso oso bat sortu zuela, ez? Bere jainko, izaki, hizkuntza, gerra, historia, geopolitika, geurearen unibertso paralelo bat zen. Bitxia den arren, Silmarillion irakurri genuen lehenengo, eta ondoren Tom Bombadil, Hobbita, Eraztunen Jauna eta gainontzeko ipuin eta historio amaigabeak. Batez ere kaosetan egoten ginen, historio horiek denboran eta espazioan Tolkienen unibertsoan kokatuz. Christopher Tolkienek, haren semeak egindako ipuin bildumak komentatzen genituen, haietan agertzen diren kontraesanak aipatu eta eztabaidatuz, askotan alkola edo drogen efektupean. Ikaragarri gustatzen zitzaizkigun historio eta pertsonaia haiek, ez? Eta behin da berriz irakurtzen genituen Glaurung Dragoia, Ungoliant Arma erraldoia, Turin Turambar hori agian kaosik gehien gustatzen zitzaiona zen, bere izaera ilunagatik jainkoek madarikatu zutena eta desgraziak besterik ezagutzen ez zituena. Gondolinen erorketa askotan komentatzen genuen eta behin eta berriz irakurtzen genuen, Beren eta Luzienen maitasun historia hori eta gehien gustatzen zitzaiguna Fingolfin eta Melkorren arteko borroka zen. Hainbeste gustatzen zitzaigun abesti bat sortzea pentsatu genuela eta horrela jaio zen lehen jaioen jena.
Hartuko dugu deskantxo tartetxo bat? Bai, behar dugu deskantxo tartetxo bat, ezta? Atxeden tartetxo bat hartu eta jarraituko dugu. Baina kondairak ez daki momentu ilunenean, itxaropenaren argia itzaltzear dagoenean. Ontasunaren seme gezkearen oinordeko, paturik gabeko aur bat dela jaioko. Borondate hutsak sorgindutako lurretan, lore gorriak margotzen dituen bitartian. Beira jakin gabe mundua bere eskuetan izango da.